Formak onak dira gaietan galtzen etzaren artean. Formak onak dira gaietan galtzen etzaren artean. 20 urtez egon nintzen eskaparate batean, desafiozko begiraden aurrean. Segurtasun beharrez hainbat forma saiatu nintuen. Segurtasun beharrez hainbat forma saiatu nintuen. Jatorrizko ezaztu nintzen. Segurtasun beharrez hainbat forma saiatu nintuen. Kantari historikotzat omen naukate, agian bitrinen badut itxabarote. Libran adila bortatik gutxienez, taburranez atela, arrosarantzek azkener arte. Formak onak dira bai, raran jararan, baldinetan, haietan, araren aranga, baldinetan, haietan, ez bazara galtzen, formetan, ez bazara galtzen.